Eta bideo hontan launtzeko beste errekurso bat, beste baliabide bat, EFT, Emotional Freedom Technique. Askatasun emozionalan baliabidea deituko jot. Teknika, perkusion teknika egiten genuen, eta txistune teknika egiten genuen, minio, ez da baliabidea. Baliabidea askoz ahaltsugu iruditzen zait. Nola da edo nola proposatzen da. Era ezberdina haude, ni proposatuko dutenan, bilatzen dena da, zuk aldatu nahizun egoera bat edo sinesmen bat edo jarri nik, esango dut, zoriontsua naz minio sentituta. Eta hor nik dena da, gorputz ataletan, hemen, besazpian bularrekoa jartzen den inguru hortan, eta gero jotenga eskuta, hemen aurrin, bai? Atz erakuslin goiko alde hontan, hemen, bi atzak jut jarria justu raia edo dakagun inguru hortan. Hemen, hau saltatu jenda, atz nagia saltatu jenda, tikira joten da. Hemen, karate golpi edo zaten jotena, eta hemen harrapatzen da puntu bat, bai? Hor, inguru hortan, mina mateu, horratza nantzeko gauza bada, eta egiten da begiak itxi, eta gora behitu atope, itxita, begiak itxita, gora behitu behartuta, bera behitu, gora behitu, bera behitu, eta beste buelta bat. Hemen, beste eskuekin egin diteke, hor, aldiro arnasa hartuta, eta eskatzen egan, edo desio dugun hoi sentitu eta bizituta. Hor, eta kitio bukatu egingo litzake buelta bat, nola bai izateko. Bueno, hasingo naz. Nik aukeratu duten esaldia, zoriontsuan naz, hartuko naz hor, zoriontasun emozio bat, ine baldin baut irudiak eta karriko txut, egoera hartu jarko naz, zoriontsuan naz, bueno, normal bazaude, konturatzen zaneko, zoriontsuan zaur, igual EFT, ez dakit. Mio suposatuko dugu, segun raro bat inez, natu zala, eta gaur egoera aldatu nahi dut. Perfecto. Begiak itxi hor duen, edo erekitan nahi zuen bezala, eta zingonaz, zoriontsuana, kolpetxo batzuk, zoriontsuana, 5-6 kolpe, nio kontatzen da ez egon, arnasa, zoriontsua, konturatuko za hor eta zoriontasuna, edo eskatzen nahi zen, zoriontsuana, bi atzekin nahi nazen, nahiz asko guzien muitzoten, zoriontsuana propio haina muitzen, holago behi ikusteko, hoi da, asmoa zoriontsuana, eta guan, taka hortxe, harrapatu puntua, ez ba harrapatzen, bueno, saiatu alde nahin. Gora behitu, gora, eta bera, bitan indut, eta azkeneko buelta, zoriontsuana, nabaitu iten da, arnaske jo hartu iteke, zoriontsuana, zoriontsua naiz, zoriontsuana, horra bile, zoriontsuana, eta hemen, zoriontsua, eta negazute puntu harrapatu, berrik ez da. Hau da, EFT teknika, ontako erabiliteko, edo era onta erabiliteke baita ere txakra pizteko egoera konkretu bat lantzeko, gauza askotako erabiliteke. Eta azkenin, kolpik ematen jugun puntu idia nola bateko, akupuntura, edo akupresura, edo akutokura antzeko bat. Hoxe?